Ba, egia esan, emaitza aldetik eta bi fase bezala izan ditugu. Lehenengoan batez ere golak sartzea kostatu zitzaigun. Egia esan taldeak oso ondo konpetitu du lehenengo egunetik, baina bueno, gero ba, gol sartze esak edo, ba, egia esan emaitza aldetik, ba, pixkat penalizatuen gaitu. Eta gero bigarren bueltan, egia esan taldeak gola sartzeko aukerak eta golak sartu izan ditu. Eta horrek emaitza aldetik eta sentsazio aldetik, ba, nik uste danok animatu gaituela. Bai, guk taldea erdia baino gehiago berritu egin behar izan dugu. Eta entrenamentutan eta ikusten genuen maila oso altua geneukala, baino ez geneukala maila altu hori egunero, ez? Eta nik uste saiatu gehala egunerokotasunari hobetzen, eta nik uste emaitzak direla ba, lan horren islada. Bai, lehenengo konfinamentua izan zen justo liga hasi baino aurreko astean, eta nik uste horrek minen egin zigula. Justo liga hasi behar nuenean, jendea gogo handiakin, oraindik jendea partidu oso bat jokatu gabe, eta nik uste hor mina egin zigula. Eta oraingoan garbi geneukan entrenamendu asko eginda geneuzkala, ez? Orduan naiz eta zerbait arraroa izan, jokalariek ez zutela inbeste igarriko. Ez, nik uste izan gehala kapazak, ba, egunerokotasun hori oso altua izaten, ez? Da, nik uste gero futbola gauza asko dira, ez? Emaitzak ateratzen denean, golak sartzen dituzunean, nik uste emozionalki taldea hazi egin dela, sinistu egin duela, eta bueno, orain bukatu dugu lehenengo fase hau, eta esan dieguna mutilei da ideia berdinekin jarraitu behar degula, egunerokoan garrantzia ematen, eta horrela, lasaitasun handiakin. Egia da, zifra izugarria dela, ez? Taldeak defentsiboki lehenengo egunetik kontzeptu oso garbiak dauzka, baina bueno, nik uste zenbakiak direla, ez? Batez ere geratzen naiz beraiek daukaten gogoarekin, lana egitekoarekin, eta niretzako hori izan behar da garrantzitsuena. Bai, nik uste erronka hori daukagula, ez? Jokalariekin lan asko egitea, ba, beraiek futbol profesionalean pauso bat emateko edo preste egoteko lehenengo taldeak behar dituenean, eta bueno, guretzako hori erronka oso polita da. Ba, ez da izaten erreza, ez? Azkenean beraiek gora igotzen direnean eta denbora bat daramatenean goian, gero beraien realitatera bueltatzea zaila izaten da. Da bueno, nik uste garrantzia handia daukala hor gure lanak, beraien handik gertu egoteko eta beraien maila ba, horren altua izaten jarraitu alizateko, ez? Batez ere hor dago netzako kakoa handiena, beraien maila mantentze horretan. Bueno, orain egia esan puntu aldetik beste taldeko puntu gehiago dauzkate, baino esaten diegun egunero, ez? Egunerokoan oinarritu behar geha, asko hobetzen ari geha, emaitzak horren islada dira, gainera orain momentu honetan, eta ilusio handiarekin, baino batez ere garbi eukita zein den gure funtsa, ez? Jokalariak hobetzea.